aterako gara hemendik Euskal Herritik 2 autobus joango gara, eta gero elkartuko gara Bartzelonan estatutik datozen beste 3 autobusekin, hau da guztira 5 autobus joango gara Arantza. Esan behar da ere, bai Milanen eta ibilbidearen zehar beste autobus batzuk ere elkartuko direla gurekin, eta azkenean espero dezagun karabana luzea heltzea araño. Gu ere errefuxiatuen alde. 10 egunez, Europa zeharkatuz helduko gara Tesalonikara, eta hor pertsona errefuxiatuen egoera zelatuko dugu, eta nolabait Europak duen politika ere zelatuko dugu. Arrizena da, pertsona horiek jokoan jarri dutela edo arrisku bizian jarri dutela haien bizitza itsas horraino iristeko, ez bakarrik itsasora iritsi baino lehen ere hainbat ezbehar pasatu dira, eta une honetan ere daudela hor preso nolabait irten biderik gabe, eta ez dakit etorkizunik gabe nolabait esateko. Ez da horregatik pentsatzen dugu hain beharrezkoa dela ara joatia eta adieraztea gure elkartasuna jende horrekiko. Uste dugu ere beharrezkoa dela halako ekintza bat, gainera estatu mailan jende gehiago egongo gara, ze azken finean goiko politikariek abakiko dute gauza bat edo beste bat, segun eta bere jendea edo bere herriak mugitzen diren edo ez. Eta horren arabera hor dago koska gure iritzian.